arriskutsu berezi bat eman nahi diogu ekitaldiari. Zere, guk urtetan zehar ikusi duguna da, ba, memoria berreskuratzeko eta inposatutako isiltasun hori bueno, bukaera jartzeko horri, ba, talde ezberdinak edo gizarte eremu ezberdinetatik ateratako mezuak ere agertu direla. Eta hien artean importantea, oso importantea, guretzat izan da lehenengo momentutik musikariek egin dutena. Gu berez, gure gurasoengatik jaso dugu dena, guk, bueno, zaharrenak 86 urtekoa gara, osak, 26-27 urte ditugu, baina, bueno, gure gurasoengatik beti ona etorri gara uztailak 8 goizean, eta baita ere zezenetik atera gure gurasoekin, aita egon zen plazan baita ere, eta, bueno, jaso dugu informazio guzti hori, eta guk uste dugu baita ere jende gazte bezala hori mantendu behar dugula, ez dugula galdu behar, eta gure letetan presente egon behar dela olako gauza. Bueno, auzia dago bi lekutan jarrita. Lehendabizi hemen Nafarroan, 4 urte eta erdi sartu genuela hemen epaitegian kereia bat, eta oraindik ez dakigu tramitera onartua izan den ala ez. Erabat lotsagarria. Lehenengo momentutik judikaturaren papera izan da konplize. Estatu krimen honekin. Eta pena da, segitzen dutela jarrera berdinarekin. Eta orduan, hau salatu egin behar dugu, eta salatuko dugu baita ere 8ko ekitaldian. Eta gero beste aldetik, beste bidea da Argentinakoa. Argentinakoa, ba bueno, Martin Villa, hemen San Ferminetan gertatu zenagatik inputatuta segitzen du hor bertako epaitegian, eta espero dugu ba, bueno, epe motz batetan beste ebazpen bat ikustea Argentinatik etorria, eta aber lortzen dugun berriro prozesamendua. Inputatu izatetik, prozesatua izatera pasatzea, eta horrekin batera, jakina, ba, epaiketari ba, ateak iztea, ba, bankiloan eseritzeko, juzgatzeko eta kondenatzeko, Martin Villa. Lapurtu ziguten egia, ba, berreskuratzeko, azaltzeko, eta bueno, justizia, egia eta ordaina aldarrikatzeko. Eta biziri mantetzeko lelo horiek eta eskakizun horiek.